Gaur hemen gaude, mila gazte baino gehiago, bulkada berrien garaia da dinamikari ahotsa, bihotza eta gorputza jartzeko. 40 urteko forma hartu duen izarrak milaka esperientzia, bizipen eta borroka batzen ditu bere baita. Lerro bakoitzak iragana, oraina eta etorkizuna lotzen ditu. Punta bakoitzak garaipen eta minak zorrosten ditu. Denak gure egiten ditugu, geure sentitzen ditugulako, gu behu garelako. Gaur leitzan batu gara mila lagun inguru, bulkada berrien garaia da dinamikaren aurkezpena egiteko. Kanpaina honen barruan liburu bat aurkeztuko dugu laster aterako dana, 40 urte hauetako historio eta bizipen desberdinak bilduko dituena, eta gero apirilean topagune erraldoi bat egingo dugu, 40 urte hauetan parte hartu duten gazte eta militante guztiok, hor batuko garena, eta oso pozik gaude gaur leitzan elkartuen jendearekin eta din guztitako asistentzia honekin. Goitza aski polita izan da. Lehenengo aldiz bildu gara gazte antolakundeko 40 urteetako kideak. Oso polita, oso unkigarria, niretzat izaten ari da emozioz betetako goiza. Bueno, zeba etorri geha honea. Etxak ja, zera torri gaitu. Bueno, gazte belaunaldi baten parte izan gara, ez? Ikana, azkat, ja, hori ja, izan gintua. Egi esan, argazki ateatzeko berri izatzen jarri ganen, ba impresioa, da emozioketaren moitu, ja. Beraz, jengira ere Ipar Euskal Herritik lekukotasuna ekartzera, garraita gazte mugimenduak zazpi lurraldetan izan duela bere garapenak. Eta pozik gira ikustea, ba, gu egon giren gazte mugimendua bizirik dirauela. Eta ba, sustengoak egzeko, ez? Gu gazte mugimenduan bokokatu ginen garai batean, eta belaunaldi ezberdinen arteko lotura horren izaitea, eta geren arteko utzukak eta transmisio horren egitearena importantea edo zen zaitu harako. Emozionantea izan da, oso emozionantea.